Egun ikasle guzti. Sartuko gara Marcos Jimenoren liburu honetan. Marcos Jimeno agian orain Josuako beto azalduko digu, baina Ermuako gazte bat zen, musikan aritu zen, nahi gazten ere, antzerkian, mila gauzetan, eta ezaguna egitzaigu kasu honetan palindromo sortzaile handia izateagatik, eta galdetu nahi nizun Josu, bazuk ondo duzu liburu hau beste askorekin, nola hurbildu zinen, nola ezagutu zenuen Marcos Jimenoren lanak? Marcosena izena entzun da nuen, enuen personalki ezautu, ze ni Euskal Herritik 80an joan nintzen, eta Marcosek orduan izango zituen 4 urte, eta bueltatu nintzen 52 urte geroago, eta Marcos desagertuta zegoen. Marcosek bere burua hil zuen ni Euskal Herria heldu baino 2 urte lehenago. Orduan personalki nuen ezagutu, eta behin kasualidade suertatu nintzen bere amaren etxean. Bere ama eta arreba, eta orduan ikusi nituen Marcosek utzitako testuak, hormetan, kartel batzutan eta idatzita, palindromoak, kalamburrak, beste berak egiten zituen esaerak, ezta? Eta, harritu nintzen, ze sormen zegoen horretan, ezta? Eta konturatu nintzen, galdetu nuen, eta zan zidaten, Marcosen gauzak ezaguna zirela Ermuan, eta apur bat Eibarren. Hortik kanpora ez ezaguna zan. Eta pentsatu nuen, beharrezkoa zala, ezagutzera ematea, ezta Mutilonek itxitako obra. Marcosen obra oso lotuta egon da bere gaixotasunari, ezta. Bipolarra zan, gero momentu batetik aurrera ja eskizofrenia diagnostikoarekin bizi izan zen, eta kasu horretan gertatzen den dikotomia handi batekin, sormen aldia zituen eta krisi aldiak, ezta. Eta sormen aldietan sortzen zuena, nire ustez, itzela oso interesgarria zen. Gasteiza ere etorritakoa da Marcos Jimeno, ikusi genuen bere palindromoekin eta izkokoekin zeukan erakusketa, horrelako ekitaldi bat, Eskizopozix deitzen zana, bere hori ere palindromo badan, Eskizopozix. Eskizopozix, titulua, kaso horretan, obra horretan, titulua palindromoa da, baina kontenidua monologoa kalamburrena da, ezta? Ez dakit, igual esplikatuko du zer den kalamburra. Palindromo da, eskerretik eskumara, eskumatik eskerrera, berdin irakurtzen dana, baina kalenburra da, folleto hau atera zuen, baina kalamburra da, esaera bat, ulertu daitekena forma diferentean. Marcosek desarrollatu zuen, Eskizopozix monologo horretan, kalambur bilinguea. Obra osoa entzun daiteke erderaz, edo entzun daiteke euskeraz, ezta? Eta euskeraz eta erderaz entzun da interpretatuta testua guztiz diferentea da. Ejemplo bat ipiniko dizuet. Bera kaleko artista zen, pintadak egiten zituen, gaztetxeko gauzak, eta hola, eta esaera honek esplikatzen du hori, ezta? Ase artea, ire artea, adia ariote dira. Ase artea, ire artea, adia ariote dira. Esaera hori bera erderaz entzuteko belarria ipinezkero, guztiz diferentea da. Ase arte, aire arte, adiario te dira. Ezta? Sanatorioan ere egoten zen Marcos, da sanatorioan enfermerak edo amak edo medikuak esango zionaz. Orduan, kalamburra hori da, sekuentzia esaldi bat, interpretatu daitekena klabe diferentekin. Kasu honetan, euskeraz,
ase arte, ire artea, adiari ote dira. Kaleko artista zara, baina bat ematek kasu egiten ote dizu, eta erderaz, sanatorioko bizitza, ez da. Orduan, kalambur genero hau be asko lagundu zuen, ez da, eta konkretoki obra horretan. Ez etorri domeka goizean idoia, hori gelitu zitzaidan ikusi nunetik, ez etorri domeka goizean idoia, ez etorri domekago izean idoia. Horlako bueltak egiten ziten pila bat. Orduan, Markos ja etzegoen, gure artean, ezagutu zenuen lan hori, eta beharra sentitu zenuen liburu batera eramateko. Nolako izan da prozesu hori? Ni pentsatu nuen, pixkat injustua zala, berak egindako gauzak ezagunak ez izatea, sozializatu gabe egotea, eta pentsatu nuen, nola jaso hori ez da. Da nire lehenengo ideia izan zen, obra kompletoak batzea, eta publikatzea liburu formatuan. Eta horretan hasi nintzen, baina berak utzi zituen 2000 palindromo euskeraz, beste horren beste erderaz, palindromoa, gero pintada, gero 1000 gauza, ezta? Itzasmatuak, eta egin nuen lan hori, baina gero pentsatu nuen, obra guztiak dira hildakoen atautak bezala, ezta? Sartzen duzu gorputza ataut batean, eta zerraldo batean, eta kanposantura doa, ezta? Biblioteka da kanposantua gaur egun, ezta? Eta orduan pentsatu nuen, Markosen obrak, bibliotekan egotea baino zerbait gehiago merezi zuela, itzultzea espazio komunikatibora, ezta? Eta jende gutxik irakurriko zuen liburu bat egin beharrean, pentsatu nuen, nola egin liburu bat jendea divertitzeko edola. Eta orduan pentsatu nuen kolaborazio batean, Markos gaztetatik izan zen pertsona kolaboratibo bat, elkarlanean ibiltzen zana, lagun kuadrilan, gaztetxean eta ambiente horretan, eta orduan pentsatu nuen itzultzea bere lagunengana, da eskatzea palindromo bakoitzaren ilustrazioa lagun bati. Eta hartu beharren 2000 palindromo, hartu genituen 101 palindromo, eta palindromo bakoitza kartel, poster edo kartel bihurtzeko lagun bat, bere laguna edo nire, edo hor bilatu genituen artistak, ez da. Eta orduan liburuan proposatzen da joku bat, joku autore kolektibokoa, Markos dago, kartel bakoitzaren autorea, badaude beste palindromista batzuk eta beste izjoko asko, Robert dago, erabatean edo bestean horrein bat aldiz, baina jende asko dago, Joanes Leizarraga dago, autore ingles Hemingway dago, Koldo Mitxelena, lan kolektibo bat da liburu azkenean, eta ideia bi ditu batez ere, eta bata da, palindromoei buruz, Alfonso Reyes, espainolesko kritiko importanteenetako bat izan da, Alfonso Reyes, mexikanoa, da Alfonso Reyesek esaten zuen, palindromoak direla, eskerretik eskumara eta eskumatik eskerrera, berdin irakurtzen diren testuak, baina ez dutela zentzurik, ez eskerretik eskumara, ez eskumatik eskerrera. Hori esaten zuen Alfonso Reyesek. Eta, liburu honetan demostratzen da kontrakoa, ez da? Markosen palindromoak zentzuz kargatuta daudela, eta ikusten baduzue kartel bakoitza, mezu ireki, mezu oso ireki, eta irakurleak interpretatu beharrekoa, baina zentzuz kargatuta daudela testo, palindromo guztiak, ez da? Baduk ez zuzuk favoritaren bat edo? Nabarmentzekoren bat?
bueno, ez dakit, polita iruditzen zait adibidez, kaosaren erasoak, ze gu beti pentsatzen dugu, mundua oso ordenatua dela, eta gure biologia ordenatua dela, eta gure soziologia ordenatua dela, eta gure ekonomia oso ordenatua dela, eta gure politika ere ordenatua, eta realitatean bizitza kaotikoa berez, ezta? Eta kaosaren erasoak, etengabeak dira, ezta? Eta bere Markosi gustatzen zitzaion bat, hasieran dago, Markosi berari, da tatuatuta zeukan besoan, beste bat, eta da, hau, esanik erruz egia bat, eta bi gezurrekin ase. Berak zeukan hau da Markosen besoa, ez da ikusiko duzuan. Baina hori, esanik, saiatzen garela egia bat esaten beste, baina gero gezurrekin konformatzen garela, ezta? Eta, holako zentzuz betetako palindromos beteta dago liburua, ezta? Azkenean ez dira esan nahi gabekoak. Hori da, bai. Eta nolako izan da liburua egiteko prozesua? Markosen inguruko jendeari deitu diozu, ez ezagunei ere bai? Bai, niretzat oso berezia izan zen, zeka honi, Markosen bizitza osoan kanpoan egon naiz, eta kontaktu oso gutxirekin Euskal Herriarekin. Da ez dut ezagutu, 1980tik orain arte, naiz ezertaz enteratu, ez da. Eta orduan, ikertzen hasi nintzenean Markosen bizitza, niretzat Markosen bizitza oso komplikatua izan zen, jaioterria berezia da, Ermua, bere bizitza oso berezia izan zen, eta niretzat Markosen bizitza biografia ikertzea izan da, ariketa bat, galdu dudan Euskal Herrian historia zatia errekuperatzeko eraren batean, ezta? Eta niretzat oso ariketa interesante izan da. Gauza pila bat aurkitu dut, nuena ezagutzen, ezta? Imaginatzen dut familiak eta pozez hartuko zuela, Markos Ialako omenaldia egitea? Ni uste familia baten gazte batek bere burua hiltzen duenean, horrek traumatizatzen du, da erru sentimentu bat zabaltzen du, batez be hurbilekoen artean, ezta? Eta familia, da lagunak ere, pixka bat traumatizatuta zeuden Markosen bukaerarekin. Eta nire ustez, liburu hau izan da, pixkat katartikoa. Alde batetik, Markosen obra errekuperatzea parte batean, zen nire ustez gehiena egiteko dagoen, guk hartu dugu Markosen zati txikitxo bat, 2000 palindromo zituen, guk 100 dapiko erabili ditugu bakarrik. Egiteko dago lana, ezta? Palindromo, hitzasmatuak, kalamburrak, obra egiteko dago errekuperazio hori, baina errekuperatu dugu parte txiki bat, eta familiarentzat da, posgarria errekuperazioa, eta erru lagun edo seme edo galduarekiko ez dakit kontu kitatze moduko bat edo askatasun bat edo pentsatzea bakarri Markosen lana osatzen bezala ari garela edo eta badoka bere memoria ere. Bai, eta gero nire ustez oso interesantea da, lagunez eta Ermua
hiri moduan historia arraro bat izan du, denbora esplikatzeko, eta niretzat oso pozgarria izan da, igazko urtean, Ermuako bibliotekan liburu irakurriena izan dela. Ermun bai Markos ezagutzen zuten, kaleko mutil bat bezala zegoen, bere kalamur horretan zaten den bezala, haze arte, ire arte, ari ote dira. Bate kasu egiten dizu, normalen inork ez zion kasu handirik egingo, zehan zegoen. Eta orain, falta denean, nire ustez, Markosek utzitako gauzak oso interesgarria dira, Ermua bera ulertzeko, eta Ermuako historia, ez da. Eta niretzat oso izan dudan posik handiena izan da, igazko urtean, izan dela Ermuako bibliotekan, liburu irakurriena, ez da. Euskal Herrian ez, Euskal Herrian eta Markos ez ezaguna den, baina Ermuan jendeak ezagutzen zuen Markos personalki, baina, aukera izan dute orain irakurtzeko, beste ikuspegi batekin, ez da. Zui ere gonbidapena egina gelditzen zaizue, Markos Jimenoren 100 letra kartel irakurtzeko, eta denek ere badaudela beste 100 batzuk argitaratera ez direnak, eta horiek ere norbaitek ikertu ditzake. Zagit zerbe gehiago nahi zuen aipatu honi buruz, zergatik izan daiteken interesgarria jendearentzako, beste gehi batzuetan sartu aurretik? Nire ustez, euskerak dauka historia oso arraro bat, ez da, diglosia itzelarekin bizi izan gara gaztelaniarekin, da muga pasatuta frantzesarekin, euskera hizkuntza minorizatu bat, oso egoera prekario batean dago aspalditik, jarraitzen du egoera osta-osta eta egoera prekario batean, eta Euskaldunak oso berandu lortu dugu gramatikalizazioa eta araua izatea, eta azkenengo hamarkadetan, euskera tradizionalki orain gutxira arte, eskolatik kanpora egon da, akademiatik kanpora, espazio publikotik kanpora, duela hamarkada batzuk, nik horien nuen ezautu, duela hamarkada batzutan rekuperatu da ofizialtasunerako, euskera eskoletan dago, hemen bezala, eta azken hamarkada hauetan, euskera oso lotua dago gramatikari, korrezioari, eta ondo idaztearekin konfunditzen da literatura egitea. Eta nire ustez, egiteko dago, behin gramatikalizazioa eta araua eta lortu ezkero, nire ustez hizkuntzak eskaini behar du, libertadea sormenerako eta hizkuntzaren sistema, libertadearen sistema izan behar da, arauarena baino askoza zabalagoa. Eta nire ustez, Markosek ematen du, sormen libertaderako eta diversio, hizkuntza divertitzeko izan behar da, eta diversio horretarako bidea zabaltzen da. Hor, euskera aipatu duzula, eta nola zer den euskera divertitzeko, edo zure aisialdirako erabiltzea, eta orain esaten da asko, azken hamarkadetako instituzionalizazio horrekin, bai Eusko Jaurlaritzan hartu dela, zenbait administrazioetan eta eskatzen dutela, eskoletan ere ezarria dagoela eredua, eta zuek euskaraz ikasten duzuela, askotan gertatzen ari omen da, gazte askok euskara lotzen dutela autoritatearekin. Eta irakasleekin, eta instituzioarekin, eta kasi euskaraz egitera behartzen dituztenekin, ez dakit hemengoek nola sumatuko duten, autoritatearekin, eta gaur egun guaia izatea edo errebelde izatea dela espainolez egitea. Bai, ezke, gu bentsat, ni zuen adina nuenean, euskera debekatuta zegoen, oraindik. Eta ni
batxieratoan nengoela, Franco hil gabe zegoen oraindik, eta euskera ez Durangon bizi nintzen, eta han ezin zen euskeraz egin eskolan eta inun, ezta, espazio publikoan. Eta ni bentsat hasi nintzen euskera errekuperatzen, eta joan nintzen gau eskoletara, eskola klandestino batzuk zeiren, iluntzean, euskera ikasteko, idazten ikasteko. Eta ni horra joaten nintzen, euskera debekatuta zegoelako, ezta? Eta nire motivazioa zen, debekatuta dago, eta horregatik ni behintzat erabaki nuen, nire hizkuntza euskera zala eta euskaraz egin bar genuela, ezta? Ni gero kanpoan egon naiz urte pilo bat, eta ni bueltatu nahi zenean, niretzat ikusi dut zuk esan duzuna, ezta? Euskerak rekuperatu ditu espazio ofizialak, eskolan adibidez hartu da, interneten eta hola ez oraindik, baina eskolan bai, eta klaro, gazte bate nik imaginatzen dut, ez? Ze ikusten ditut mutil, jende euskera dakien jendea, baina erderaz egiten. Eta nik pentsat, logikoa da, ze ez badizute debekatzen, zertarako. Ordan, beti debekuak aliziente bat ematen du, ez da, bai, eta hori, herri txikiak kontraesan horretan gaude, beti debekatzen badigute txarra da, eta usten badizute egiten, baina inferioridade egitura batean, da situazio minorizatu batean, orduan nekagarria egiten da, hizkuntza prekarizatu batean egitea, ez da, orduan, herri baztertuak edo herri minorizatua, egoera horrekin bizi behar dugu, ez da, kontraesan horiekin. Gaur egun ez dago debekatua, orduan ez da errebeldea aurka egitea. Ez da egita, bosekoak hartzen duten gobernua, debekatzen duten, eta orduan denak azten garen euskaraz egiten. Izorratzea, eta hor, aipatu duzu zure gazte garaietako horri buruz ere nahi nuen itzegin, kalkulo batzuk egin ditut, eta hemen 16-17 bat urte izango dituzte hemengo gazteek, garai horretan izango da, 1974 edo, Franco gabe artean, nolakoa zen garai hartako Joseba, zein ziren zure ametsak, zure aldarrikapenak, ze eskatzen zenien munduari? Ikalen zera, Euskaldunan herrian ezin zen egin, eta oso gauza bitxia gertatzen zen Durangon, ze hirian erderaz egiten zen, da erreka pasatu, eta inguru guztian euskaraz bizi zen jendea, Abadiñon, Izurtzan, Mainaren, Izorretan, leku guztietan. Orduan, kontraesan haundiko sasoia esan, ez da. Euskara debekatuta zegoen, lan arazo itzela zegoen, debekatuta zegoen dena, sexo kontuak debekatuta zeuden. Han orduan nigoratzen dute pelikula bat famatu zen, Pariseko azken tangoa, Francis Ford Coppolaren pelikula bat, eta debekatuta zegoen Espainian, eta orduan jendea Durangona antolatu zen autobus bat joateko Baionara pelikula ikusten. Ezta? Da, nekao, ni ezin nintzen joan, zen neukan 18 urte behar ziren han ere zinera sartzeko. Baina, debekatuta zegoen, komunismoa deitzen zen guzti hori, ose ideologia olei langien aldeko movimendua debekatuta zegoen, Euskal Herriaren ideia separatismoa esaten zen, hori dana debekatuta zegoen, ikurrina debekatuta zegoen, oso debekatuta, giroa, Franco hila arte, desastrosoa zan, eta Franco hilda gero mantendu zen gitxora bera luzaroan, eta orduen euskeraren rekuperazioa hori oso lentoa izan zen, 80ko hamarkadan
Ni ustez gauzatu zen da nik genuen ezagutu. Gero galdetuko dizut agian galdutako urte horietaz, ze irudikatzen zenuen zuk erbestetik Euskal Herriaz, baina orain euskararen normalizazio edo pixkanakako normalizazio prozesu horretaz ere galdetu nahi nizun. Ba horren pixkatxoak gaztetxoei autoritatea zaien bezala, jende askori ere hori egiten zaiolako euskaldun ez direnei, eta asko aldatzen ari omen dira euskara ikasteko arrazoiak, ez? Igual frankismoa amaitu eta gutxira asko zen justizia historiko, euskaltegitatik eta esaten dute, hasieran asko justizia historikotik edo euskarari zor zitzaionetik debekuaren ondoren, hortik ikasten zuela euskara jende askok edo gehienak, eta orain lanerako edo titulua behar dutelako zerbaiterako edo, eta ezagizea iruditzen zaizun aldaketa hori, jendea badatorrelako euskara gaitasuna lortzen dena delako arrazoiengatik, baina beraien euskaraz egiteko behar den implikazio emozionala gutxiago da, kasu horietan. Nik pasatu danari buruz, hobeto idatzi dezaket gaurko gizarte hau, ez dut ondo konprenditzen, ezta? Ni umean nintzeneko gizartean bazegoen mundu bat euskaraz bizi zana. Osea, Durangotik mendira joan edo hemendik Otxandiora Legutio pasatu, hemendik iparraldera, eta gizarte bat zegoen, mundu bat zegoen euskaraz bizi zana. Bazegoen kultura euskaldun bat orokorra, ezta? Eta hirietan, eta hemendik Legutiotik bera, erdera zan hizkuntza monolingua. Bazegoen bilinguismoa, baina banatuta zegoen. Osea, hiria bizi zan erderaz, eta lehenengo sektore sozioekonomikoa, osea, agrikultura, da arrantza, euskeraz bizi zan. Da euskera zen mendiko hizkuntza, edo itsasoko hizkuntza, ezta? Ondarru, Bermeo eta euskeraz bizi ziren. Hori Euskal Herrian da historia zaharreko gauza, iritsi zena gure, nire aitik amamek zuten erderaz egiten. Baserrian bizi ziren, eta bazegoen kultura homogeneo bat, hirian bat, eta beste kultura bat landa eremuan, eta nire ustez hori frankismoak apurtu zuen, behartu zituen baserritan seme-alabak erderaz ikasten eta desarrollo industrialak ere beste esfera batera eraman zituen, baina niretzat oso harrigarria izan da, bueltatu nahi zenean, landa parte hori desagertu egin da, ez bakarrik hizkuntza aldetik edo kultura aldetik desagertu da, ekonomikoki, lehenengo sektorea Euskal Herrian nire ustez da gauza historiko bat. Baserri horren ni joaten naizenean Durangotik joan nire aitik mama bizi ziren baserrietara, eta ez dira baserria dira txaletak. Eta euskara mendiko hizkuntza zen Durangon, baina eske mendia desagertu da, ezta? Eta bitarte horretan euskara eskerrak urbanizatu eta modernizatu egin da, ezta? Orduan aldaketa itzela da nire ustez, aldaketa oso handia izan da. Eta orduan hemendik aurrera, nik hori ez dakit, etorkizunera begira nik ikusten dut euskara bai modernizatu eta hiritartu egin da, eta hezkuntzan sartu da, eta beste espazio batzutan sartu da, baina munduaren abiada oso handia da, eta adibidez telefono mobilaren munduan, eta telefono jendea gaur egun bizi da etxe batean, baina ez ditu auzokoak ezagutzen, eta jendearen bizitza gehiena, ordu gehienak telefonoaren bidezko harremanetan eta pasatzen dira. Orduan, telefonoko mundua orokorrean erderaz da.
estadu bakoitza dauka bere egitura internet nazionalizatzeko, eta gu egitura espainolaren azpian gaude, eta euskararen presentzia telefonoan oso ehuneko bikoa izango da, edo gutxiago. Orduan, nire ustez gaude egoera soziolinguistiko oso arraro batean. Ez dakit nik. Da jentearen motivazioak oso diferenteak dira, ez dakit. Bai. Ez baina, esan dezunarekin ere, ez dakit, hemen gazten erreferentzia kulturalak zein izango diren, baina asko gongo dira lotuta, bai mobiliari, interneti, youtuberrak eta Instagrameko kontuak eta alakoak, hori ere aldatzen da, ez dakit, bai erreferentzia aldetik eta bai globalizazioa dagoen mailan, dena, bai botere guneak ere ustez behintzat urrutiratzen ari dira herrixeetik, erreferentzia kulturalak ere Espainiako ezpaldin badira estatu batuetakoak izango dira gehienak, ze leku gelditzen zaio Euskal Nazioari? Bueno, hori da nik ez dakidana. Ez que gu ni hemengo gazte hone adina nuenean, pentsatzen genuen Francisco Frankok zeukala erru guztia. Eta pentsatzen genuen Franco hil, eta dena marabillen herrialdean biziko ginela, ezta. Eta Franco hil zen da berdin jarraitu zuen danak, ia. Eta orduan burruka pila bat egin behar izan zen, apurka gauzak aldatzen joateko. Franco hil da hurrengo urteak desastre bat izan ziren, ze burrukak ziren etengabeak, eta bueno, hemen ez duzut esplikatu, ze Gasteizko martxoaren zerekoa, eta bueno, hori guzti Franco hil da gero izan zen, 1000 burruka egin ziren, gauzak aldatzen joateko apurka, eta bueno, ikusten dut hori gizarte oso incierto batean gaudela, eta gizarte bat daukagula, gizarteak momentu honetan oso heterogeneoa, da idea oso diferenterekin, hemen gaude, hemen jaiotakoak, kanpoti datozenak, zera, eta gizarte hori oso diferente, jende diferenterekin osatzen da, interes oso diferenterekin, eta nik ez dakit nire buru zaharrean, duela 60 urte ikusten nuen, irtenbide logiko bat, Euskaldunek gure soberania errekuperatzea, eta errepublika euskaldun bat sortzea. Ikusten nuen, horrela gauzatuko zela demokrazia forma habitable bat, ez? Orain, ez dakit, nik eritzi hori daukat, baina igual Senegaletik etorri dan mutil batek, igual ez dauka ideia hori. Eta ordan gaude gizarte oso diferente batean, eta denon artean asmatu beharko dugu, gure gizartearen zaten nahi duguna, ez da? Galdetu nahi nizun ere gero literaturari buruz eta zure sorkuntza prozesui buruz, edo galdetu nahi dizut, baina honekin amaitzeko bai egiten zait kuriosoa, noizbait lehitu dizut nuen baita ere honi buruz, urte asko gontzara zu ihes egin da gero atzerrian, erbestean, Kuban ere hamarkada askoan, badira ja 45 urte bueltatu zinela, ezagutu duzu hemengo realitatea pixkatxoa bintzat, ze alde dago Kuban zeundenean, claro, esan duzu kontaktu gutxi zenuela, baina jarraitu duzu euskaraz idazten, irakurtzen ere suposatzen du baietz, eta horren kontaktu pixka jarraitu duzu, nolako irudikatzen zenuen Euskal Herria Kubatik, eta ze alde egon da gero iritsi zarenean da ikusi duzunarekin. Bueno, bai, ez dakit. Gero numeroak egiten diren interpretazioak, normalen ez datoz bat realitatearekin, ez da. Nire ustez, hemengo gizarteari buruz, ikuspegi ideologikoak edo
edo interpretazioak oso diferentea dira, ezta? Gure bizigaren gizartea interpretatzeko edo kontatzeko, kontatu daiteke modu oso diferentean. Eta bueno, diskurso batzuk entzun da, edo sinistuta gero errealitatea ikusten duzunean, oso diferentea da, oso diferentea, mila gauza dira oso diferenteak, bai. Eta niretza sorpresa itzela izan zen, ze, gau, 80tik 2021 batera, 52 urtetan, euskal gizarte aldatu zen guztiz. Eta horren bizi naizen etxean, ni joan nintzenean landa bazan. Eta orain da hiri bat, hola kalez, baina, bueno, aldatu da dena, zentzu guztietan, ezta? Zentzu politikoan, zentzu linguistikoan, dana jaskera aldatu da. Ni gaztean nintzela, ateatzen nintzen kalera, da banekien nor zen baserritarra, nor zen langilea, nor zen aberatza, ze jaskerarekin, jaskera diferentea zeukan bakoitzak. Orain ni ateratzen naiz kalera eta deno jasten dugu estilo amerikanoan. Eta ez dakit, ikusten dut pelikula amerikano bat eta ez du bereizten ezer. Ez du bereizten lantegiko jabea, lantegiko langilea, baserritarra, eta hori adibidez jaskera guztiz aldatu da. Galdetu nahi nizun pixkatxoa literaturari buruz, esan dugu idazle emankorrenetako izan dela, egin duzu denetik, bai saiakeran, bai eleberrien edo novelan, poesian ere bai. Pixkatxoa orokorrean denbora asko ez daukagulako, baina zer da zuretzako literatura edo zergatik idatzi duzu, zer kontatzeko? Normalen literatura jende asko pentsatzen dudala, ondo idaztea. Hizkuntza bat duzu, eta hizkuntza horretan ondo idaztea. Nire ustez da apur bat kontrakoa. Badaukagu hizkuntza baten, badaukagu norma bat, edo oinarrizko lenguaje bat, estandar bat, ezta? Eta literatura da estandar horretatik ateratzea. Eta hitz egiteko, edo ez da hitz egiteko zehazki, eta lenguaje edo adierazkortasun edo zerak sortzea oinarrizkoa zabaltzeko, ezta? Eta orduan ez da ondo idaztea, baizik eta hasieran zuk estandarretik apartatzen zarenean esaten diziko hori ez da ulertzen, hori gaizki dago, inkorrektoa da. Eta pixka bat ez da ondo idaztea, baizik da gaizki idaztea. Osea, inkorrezio bilaketa bat egun behar da literaturan, hizkuntzan ja. Eta konteniduetan nire ustez, bardin, badaude diskurso ofizial batzuk telebistan egunero sartzen dizkigutenak, albistegiak, eta editorialak, eta komentarioak, eta antzina Elizako predikuak ziren bezala, sermoia ziren bezala, oain badaukagu sermoi zibilak eta politikoak eta hori. Eta nire ustez, literatura da beste zerbait irudikatzea, ez da? Da literatura beti eukin behar dugu, komponente utopiko bat edo, eta gero literaturan nire ustez ikusten da, edo azaltzen da, errealitatetzat saltzen digute gauza pilo bat, baina nire ustez nik telebista pizten dut, eta telebistako Telecinco adibidez ikusten dut, eta hori realismo moduan edo saltzen dute, realitatea hori da, nire ustez telebistan ikusten dana da realismo magiko, osea, fantasiasko mundu bat da saltzen dana,
errealitatetza saltzen digute gauza disparate bat, García Márquezek edo Alego Carpentierrek imaginatu dezakete edo zer baino fantastikoagoa da nire ustez literaturak lagundu aldigu, errealitate horren kontra bezala, beste gauza errealago baten bila. Zer,